Bertzagai bat aipatu behar dugu, joan den astean, orain dela 2 aste edo hemen egon ziren ekin taldeko abokatuak, Aritz Bieites eta Daniel Martínez, gaur ere hemen daude, dibortzioaren, banaketaren inguruan solasteko ongi etorri eginen diegu. Bikote. Nahi duzuenean. Bueno, hemen izan zineten eta gainera luze eman genuen gai horren inguruan, eta galdera pila bat zorrazi zuen gai horrek, eta oraindik gai horrekin jarraitu behar dugu, eta hala esan genuen, oso interesgarri iruditu zitzagun, eta ziur aski etxean daudenak... Nondik hasi nahiko zenukete edo... Bai, lehengo aurreko programan, azkenen hitzein genuen gehien bat egitatezko bikoteen inguruan, eta baita ere ezkonduta daudenen inguruan, zeuden desberdintasunak, antzekotasunak, eta bar. Eta gero ezkontza dibortzioaren efektuetan pintzela batzuk ikutu genitun, zaintza partekatua, eta pixkat orokorkitzeiten. Nik usteet garrantzitsua dela laburpen bat itea, zentzudia dibortzioaren efektu nagusia. Efektu nagusia da ezkontza lotura usten dela, etxe bizitzaren erabilera sortzen da, etxe bizitzaren erabilerakin batera umeen zaintza, umeen zaintzarekin batera baita ere pentsioa ez, zaintza ez duenaren aldetik pentsioa mantendu pentsioa. Ume horiek mantentzeko pentsioa. Hori da, bisita erregimena ezartzea, eta batzutan sortatzen da pentsio konpentsatzailea, eta baita ere ganantzialeen likidazioa. Horan guazen partek bata. Dibortziatu gara, dibortziatzeko eskondu ekin behar da, hori beharrik bada. Orduan dibortziatu gara, eta orduan zer, etxe bat dugu erdi bana, eta gainera seme alabak. Bueno, hoi da gertatzen den, oikoena dena. Oizkoena eta baita ere komplikatuena. Azken finean, dibortziatzen ganean, ganantzial sozietatea desagertu iten da, hortikan aurrea, gertatu liteke, ondasunak ezkonduta egon garen momentu hortan ondasunak mantentzea edo likidatzea, adibidez, ez? Ganantzialetan saltzea edo likidatzea. Hoi egin daiteke bi eratara. Dibortziatzen gehan momentu hortan likidatzea edo mantentzea. Hortikan aurrea ezkontza lotura ez da, ondasunik... Etxea ere? Etxea baita ere, eta kredituak eta mantendu daiteke. Hoi bakoitzan erabakia. Eta saldu daiteke, netesan, likidatu dezakezu, etxea ere, etxe bizitza ere. Saldu eta gero erdi bana jarri, eta, azken finean dibortzatu zintezke, baina ondo ematea aukezu edo negoziotan gaitasuna aukitzeko aukera aukezu, ez, zure ezkontidearekin. Bueno, horre litzateke aritzarez horik izanen, ez? Adostasun batera iritsizkero, hor ez da problemarik eta listo, ez? Azkenen adostasuna garantzitsua da. Adostasunak prozesua asko laburtzen du, askoz merkegoa da, eta gainera ezkontidek erabakitako ondorioak sortatzen dira eta ez epaile batekin posatutakoa. Eta noiz sortzen da gatazka? Gatazka sortzen da, ados ez gaudenean, normalean, gatazka sortzen da, aritzek aipatutako neurren inguruan, batez ere seme-alaben inguruan, seme-alaben zaintza eta bisiten inguruan, horrek berarekin darama etxe bizitzaren erabilera, zen aritzek duen bezala, egia da, etxea saldu dezakegula eta salmentaren prezioa banatu, baina askotan etxea saltzeko aukerarik ez dago, orduan batek eduki behar du etxe bizitzaren erabilera, hori seme-alaben zaintzarekin batera doa, eta batak besteari ordendu beharko dion pentsioa umeekiko. Ni aita izan da, nik umeen zaintza nahi badet, eta nire emaztea edo nire emazte horiak zaintza bere aldetik nahi badu, eta zaintza partekatuan, horrekoan aipatu genuen zaintza partekatu horrekin horretarako prest ez baldin badaude, ezinezkoa da, biok eukitzea zaintza hori. Edo, agian, demagun ni ados nagoela, biok ados gaude, nik eduki behar dudala zaintza, nik eduki behar ditut umeak, baina nire ezkontideoia ordaintzeko prest dagoen pentsioa da, ez dakit, 200 eurokoa, eta nik 300, 400, 500 nahi dut. Orduan, hor desadostasunak sortzea ez da arraroa. Eta hor, pentsioak nola adosten dira? Supastatzen dut adostasunik ez dagoenen epaile batekin posatuko dituela, eta ze neurri hartzen dituen, edo zeren arabera, ze irizpide hartzen dituen pentsioak ezartzeko. Dibortziatzen ganean hitzarmen erregulatzaile bat sortzen da, eta hortikan aurrea adostutakoa hitzarmen hortan reflejatu daiteke, eta pentsioa normalian kontutan euki bardan, ez eta adostasuna egon ezkontiden artean, fiskalak bere, listo buenoa edo onartu egin behar duela, ez? Oniritzia eman behar dio, ez? Oniritzia eman behar dio, eta beti umeen onuran. Askotan zoritxarrez sortatzen da, gurasoak esaten dutela, o uste dutela, o pentsatzen dutela, behaien
alabentzako bena zer den, baina oso konzentratuta ibiltzeia behaien arazotan, da igual pixkat alde batea uzteu eta hoi kontutan eukita, ministeritza fiskalak esateu, fiskal bat jartze du hemen, eta horrek erabakiko du objetiboki umearentzako zer da nobena, ez? Orduan, filtro hortatik nahi ez pasa egin behar du, adibidez. Horre, etxe bizitza eta diru kontuak eta aipatu dituzuenean, garantzialak aipatu dituzue modu garantzialean edo, baina hor bertze aukeraren bat edo? Bai, bueno, garantziala aipatzetxugu oizkoena delako, azken finean bintzat lurralde honetan eta Katalonia eta Aragoia eta horiek kenduta, bainontzekoan ezkontzen bagera eta ez badugu ezer esaten ganantzialetan ezkonduta gaude automatikoki eta normalena da. Horrek esan nahi du, ezkontzen garen momentutik aurrera dena biona dela. Dena biona dela. Hortik aurrera irabazten dugun guztia edo ia guztia, badira salbospen batzuk, ia guztia biona dela eta orduan hori likidatu behar dago. Claro, baldin bagaude ezkonduta eta horrez erabaki badugu ezkontzerakoan ondasunen banantze erregimenean ezkondu behar garela, hau da, nirea dana nirea da, nik irabazten dudana nirea da eta nire ezkontideak irabazten duena berea da, ondareak ez daude nahastuak, orduan ez dira ganantzialak likidatu behar, ganantzialak ez direlako existitzen. Baina oizkoena da ganantzialetan ezkonduta egotea eta orduan problematika hori ia beti. Oizkoa hemen. Katalunian adibidez alderantziz da. Bai, La pela es la pela. Hor banatu iten da... Baina hemen ere gero eta kasu gehiago izanen dira behar bada horrelakoak, ala? Baliteke, gero eta kasu gehiago izatea. Dena den horrek ere badu beste buelta bat, zurea da eta zure ezkontidearena berea da, baina elkarrekin erosten den ez dakipa, telebista adibidez, 1.000 euro xautzen dituzu hor telebista plano erraldo joietako batean, eta gero hori nola banatu, hori bidez, edo auto bat. Hori litzake nik beti adibide berdina jartzet, hori da anaiarekin kotxe bat erdi bana erosten duzun bezala. Nik erabiliko dut asteburuan, da zuk astean zehar. Eta gero anaiakin naiz moldatzen, da kotxearekin zerbait egin beharra dago, ondarearen banantziaren erregimenean ezkondutak darenen kasuan problematika berbera da. Gauza bat amankomenean dugu eta nik nahi dut banatu. Nahi ezin haute behartu egoera horretan mantentzera, eta orduan badau prozemendu judizial berezi bat hori banatzeko. Baina, eluke ezkontzarekin edo dibortziarekin inolako zerikusirik. Jada ez dalako ganantzialen erregimen baten esparruan erositako zerbait. Paraleloki zabaldu beharreko beste prozesu bat izan beharko litzatek, ezta? Bueno, hori da. Ze gehiago komentatu genezake? Desberdintasun bat argi utzi nahi nuke adibidez konpentsazio pentsioarekin eta mantenu pentsioarekin, erabat desberdina dira. Bat da umearekiko begiratuta eta bestea ezkontide oiai begiratuta. Dibortzio bat egotean danean, bikote bakoitzak galerak eukiko ditu, bai batak eta bai besteak, baina batzutan suertatzen da ezkontide batentzako desoreka ekonomiko handia suertatzea, eta desoreka ekonomiko handia kontutan eukita eskubidea eukidezake pentsio konpentsatzaile bat eskatzeko beste ezkontideari, ez? Kontutan eukita balantza batian, zentzudian beste ezkontidean gaitasun ekonomikoak, eta desoreka ekonomikoa duen pertsona horren egoera edo beharra gehien bat. Hoi kontutan eukita, azkenen erabakitzen da pentsio bat, eta hori izan daiteke denbora mugatua edo mugagabea. Noiz izaten da mugatua, seguraski gazteak balin badia ezkontideak kontutan eukitzen da baita ere ze kualifikazioa dauketen, ze ikasketak, ze aukera dauzketen lan munduan irten bideak lortzeko, ez? Eta gazteak izan da, seguraski haien bizitza berriro ere egingo dute, eta hor mugatua izan daiteke denboran. Edadetuak dianean, orduan ja zailagoa da eta denboran mugagabea izan daiteke. Hori da pentsio konpentsatzailea. Bestaldetik dago mantenu pentsioa ja umeekiko. Erki. Bertze konturen bat, ezakita aipatu nahi duzu. Nik izatezko bikoteena batakit joan den astean aipatu genuela, baina agian ez dakit kasuren batean desberdinketa bat egin nahi baldin baduzu edo egin dezakegu, baina ez dakit badakit aipatu genuela, baina gogoratzea ez dago gaizki. Bai, aipatu genuen, ezkontzeko erregistro bat sortzezala legearekin batera, eta erregistratu inbertzala, eta dibortzioa kontutan eukita, egitatezko bikoteak dibortziatzeko tramite administratibo huts bat dala. Azkenian, erlazioakin jarraitu nahi ez duen bikoteak burofax bat bilatzen dio beste bikoteari, eta beste bikoteak hartzen du burofaxa, Buskatu egiten du. Buskatu egiten du, edo bialdu du eta justifikante horrekin erregistrora juten da, eta erlazioa bertan bera utzi nahi duela,
eta horrekin ja, erregistroan bukatzen da bikoteo, ja, dibortziatzen gea, guain, ondasunak elkarrekin batera, o erdibana eukiko balukete, prozedimentu judizial bat existitzen da, dibortzioan bezala, ez da. Daniel, bai? Aparte, nahi oso garrantzitsu iruditzen zait, aipatzeko dibortzien inguruan, eta baita egitatezko bikoten kasuan, seme alabekiko neurriak hartzen direnean, gu beti hitzekin egea neurri batzuk ezarriko direla, eta neurri horiek aurrekoan aipatu genituen, ume hori adin nagusia eta ekonomikoak independentea bihurtzen den arte mantenduko direla. Claro, zer gertatzen da guk 5 urtetako ume batentzako halako pentsio bat eta halako bisita regimen bat ezartzen badugu, urteak pasatzen dira, umeak 15 urte ditu eta zertarako balio dute 5 urte zituenean ezarri genituen neurria horiek, azken finean, ezarriko da aitarekin edo amarekin egon behar dela 2 asteburutatik batean. Eta, claro, 15 urtekin ume honek agian lagunekin atera nahi du, aitakin egon partez. Edo bere behar ekonomikoak aldatu dira, zeren ezakit, gaixotasun bat garatu du, edo ikasketa bereziak hasi ditu. Auskalo, orduan, argi gera dadila neurriak ezartzen direnean, ez zaiola inolako muga temporal jakinek ezartzen, bakarrik independentzia ekonomikoaren bai, baina beti dagoela aldatzeko aukera. Egoera aldatzen bada, eta egoeraren aldaketa hori egonkorra baldin bada, bai adostasunez, bai adostasunik gabe, neurriak aldatzeko aukera dago. Horrek esan nahi du, adostasunik ez baldin badago, berriz ere, beste prozesu bat zabalduko dela, eta berriz ere paiaren aurrean hori da. Eta frogatzeko, bakoitzak defendatzen dituen, frogatzeko egoerak defendatzeko netzako ikusi beharko litzatekena edo irizpide garrantzitsuena egonkortasuna da, beti egonkortasuna. Ezin izan daiteke aldaketa bat, egoera batena, baina oso puntuala edo denboran oso mugatua, egonkortasuna frogatu behar da. Eta aurrak daudenean, seme-alabek dute lehentasuna, euren ongizatea, ez? Eta aurrekoan aritzek esan bezala, Ministritza Fiskala berriro parte hartuko do prozedimendu horretan, eta berak oniritzen abarko dio, gurasoek adostasunez bada, edo adostasunik gabe berdintzait, beti ukiko doitza, esateko ni neurri hauen aldekoa naiz. Bera ez da ez ama, baina berak iritzen. Ministerio Fiskalak badu hor eskumena. Hala ere, honena adostasuna. Horrekin hasi dugu elkarrizketa, honena adostasun batera iristea, eta beti umen hobe beharrez. Bueno, Daniel Martínez eta Aritz Biaitez, ekineko abokatuak, eskerrik asko. Orain bai, gelitu da garbi. Bai, orain bai. Eskerrik asko bikote, aio. Era eskerrak